Funtzio honetan ikusten dugu bi funtzioen arteko zatidura. Esan dezakegu, sinu hori, u izango litzateke, eta erroketa hori izango da v. Beraz, u zati v funtzio hori deribatzeko, erregela honekin egin behar duguna da. I', erregela horrek esaten duen moduan, lehengo zatitzailean dagoen funtzioa deribatu gabe. Bat, kenekiz karratu. Bider, eta orain deribatzen dugu, zenbakitzailean dagoena. Sinu ekiz karratu gehi bat. Ken, eta orain alderantziz. Deribatu behar duguna da, zatitzailean dagoen funtzioa, eta deribatu barik utzi behar duguna da, zenbakitzailean dagoena. Eta dana zatituta, zatitzailean egondan funtzioaren karratua. Hau da, erro karratu, honen karratua. Badakizu gero, erro karratu hori, ja ez dagoela ipiniko. Errokizuna bakarrik eratuko dela. Bueno, orain, beraz, egualean egin dezakeguna da, ja ipini zatitzailean, bat kenekiz karratu, erroketa hori desagertu egiten dalako. Zenbakitzailean daukagu, erro, bat kenekiz karratu, bider, deribatua sinu, ekiz karratu gehi batena. Hau da, deribatu behar dugu funtzio hau. Funtzio hori sinu u moduko funtzioa da. Sinu u, zer esaten nola deribatzen da sinu funtzioa, deribatzen dugu sinu barruan dagoen funtzioa, eta gero kosinua ipintzen dugu. Beraz, zer egin behar dugu lehengo? Deribatu behar dugu sinuk barruan duen deribatua. Hau da, ekiz karratu gehi baten deribatua. Hori, badakigu, dala 2x. Zuzenean ipiniko dugu. Eta gero kosinua idatzi. Ekiz karratu gehi bat. Ken, eta orain hemen egin behar duguna da, deribatu behar dugu erro karratua. Bueno, erro karratu hori hemen kanpuan deribatuko dugu. Deribatu behar duguna da, erro bat kenekiz karratu, beraz, deribatu behar duguna da, berreketa bat. Orduan, nola deribatzen dugu berreketa hori? Lege honek esaten duenari jarraituta, baterdi, bider. Orain berreketa ipintzen dugu berretzaileari bat kenduta, bat erdiken bat minus bat erdi ematen du, eta gero oinarriaren deribatua. Hau da, 0 ken 2x, minus 2x. Hemen ikusten duzu, bi eta bi hau elkarrekin ezabatuko direla, eta emaitza geratzen da. Minus x zenbakitzailean, eta izendatzailean bat kenekiz karratu, bat erdi. Baina hori, ipini dezakegu, erro karratu baten barruan. Bueno, hau izango da, hementxe ordezkatu behar duguna. Bai? Hor, ordezkatu behar dugu. Beraz, minus x, beraz, hau plus bihurtuko zaigu, x, zati, erro, bat kenekiz karratu. Eta, deribatu horren albuan, zegoena, deribatu barik zegoen, sinua. Sinu, ekiz karratu, gehi bat. Bueno, deribazioarekin bukatu dugu. Orain, bizkat pentsa behar dugu nola eman emaitza handi honi beste itxura bat bizkat sinpleagoa. Ikus dezakegu hemen zenbakitzailean batugai bietatik batek zatitzailea daukala, erro bat kenekiz karratu. Bueno, egingo duguna da
zatitzaile hori, zatitzaile komuna bihurtu, eta ipiniko duguna orduan izango da. Bera, zatitzaile komun moduan, ateratzen badugu, gai hau ere erroketa horrekin biderkatu behar dugu. Beraz, hasierako erroketa, errokizun berdinekoa denez, desagertu egiten da, erroketa berbi geratzen dalako. Eta gero bi, eta gero x, eta gero kosinu, x karratu gehi bat. Gehi x, sinu, x karratu gehi bat. Esan dugu, zatitzaile komun moduan ipini dugula, erroketa hori. Erro bat ken x karratu. Bueno, zergaitik ez dugu egiten, biderkatu zatitzailearekin, guruz biderkaketa eginez, eta orduan geratuko dana izango da. Hori dana kentzen badugu, behian ipiniko dugu biderkatzen, eta hementxe, honen albuan, biderkatzen ipiniko genduke, erro bat ken x karratu. Oraindik hemen, pixkat txikiago emateko emaitza, egin dezakeguna da gauza bat, eta da nola hemen errokizuna eta kanpuan dagoen parentesia bardina diren, hau berbi eginda erroketa barruan sartu egin daiteke. Bueno, hori egingo dugu. Erroketa barruan sartu egiten badugu berbi eginda, geratuko dana izango da erroketa barruan berhiru parentesi baten. Orduan, erro bat ken x karratu berhiru. Eta hori izango da azken emaitza.